lantzeko eta aholku batzordea egin dugu desente. Lehenbiziko idea izan zen test moduko bat egitea. Ez izatea datu jasotzeko, ezik eta test hori egiten den bezala, galdera batzuk, aukeratu A, B edo C, eta emaitzen arabera, eramaten zaitu multzo batea, edo bestea. Baina, baloratu den duen selikatzea edo arriskotu izan zitekeela, norbait izatea euskaldun edipela zara, edo ez zara hain euskaltzalea, edo hori beste hitz batzuekin ere, ez zara hain kontraefektua sortzeko arriskoa zen. Orduan, helburua izan zen, egingo dugu inkesta bat. Ez inkesta bat laginketa oso zorrotzakin eta datuak eta ez dakitzetarako erabiliko dena, baina bai, bide emango diguna gauza batzuk azaltzeko edo hausnarketa bultzatzeko. Eta orduan aurten egin dugu 2008an inkesta Lopezko eta hori banatu dugu, etxe guztietara banatu, batetik, eta gero beste postuen bat jakineko toki batzuetan eskura. Webgunetan ere, udalen webgunean eta ereko dizerian webgunean euria eskura, eta arrankatzeko edo bultzatzeko webguneetan bertan eta prentzan eta Facebook bidez ere eman zaio horri propaganda pixkat edo horren berri eman da. Baita, posta elektroniko zabalku batzordean, 12 lagun edo badaudenez, bakoitza bere taldean, bere elkartean, bere ingurunean horren berri ere emateko mezua prestatu genuen. Eta hau edo gantzua izan da, pasari bat eta Bartomarra Eureko Pitxatek sustatzea parte hartzen duten jendearen artean. Izenak eta ginen jasotzen inkesta, pixka botatu nahi genuen horren inkesta hori zeukitzea jendeak eta anonimoz izan dut. Jaso dira, 5 puntutan, 2 publikoak edo eta besteak bidenda eta taberna eta bat. Zosketak, txartel batzutan egiten genuen zen, inkesta entregatzeakoan, txartel batean jaso eta txartel hori bota kaxa batean. Txartel horietan gero bat aukeratu eta telefono izena eta telefono bakarren eskatzen dira. Emaitzak, baina ez dira emaitzak hemendik ondori hondiak ateratzeko edo, baina bai, porzentakak edo, baina bai gentzat, 196 inkesta jaso zian, nik horrek uspena edo adierazle, egun jarri genuen ziren, kapea postu egin nion beste teknikariak eta irabazi ere bai horrek irabazi kaseari. Eta horre porzentak batzuk egin bat emantzen dira plandu, entretu uspetan, nik ere bai. Izan du honek boi hartzun bat, geu prestatu argazkia testuak eta saldu da periodiko batzutan da bestetan, eta baita webgune izan gare. Hile dira, zarilek irabazi dituztenak, alkati ezkerrekoa eta lineu bestea. Baina gero nola kudeatu emaitzaiek eta hori ikusi genuen, txosten bat egin ezkio edo emaitzekin irulo horri aldeko kontu bat hori izan prentzar eta ARS inesteko kontu eta orduan. Prestatu genuen azan grafiko batzuk eta horako tosi txikitan prestatu genuen portzentajeak eta bai, baina gero guk esan egin esateko. Zupur error bat jokatzen duzu, zeatik ez duzu hau egiten edo gauza laburrak egin ditugu eta horiek webguneetan eta Facebook bidez banatu baita ere. Periodikotan eta ezen beste. Bareike.com eta udal euskara zerbitzu badauka Facebooka edo hor zabaldu dugu eta kartel batzuk jarri ere bai. Herrian ez izateko dana ordenagailuan kontua, 20 kartel galdera kontu bilekin bakoitzakin kartelak ere jarri ditugu. Eta hoain, maiatzean izan da, merkateri zuzendutako beste inkesta bat, aurreko astu zetezatia, Euskal Hiztunak izan zian helburua. Euskaldunak aktibatu egin zen, aukerak gehiago zeuzkatelako, erabiltzen zuten baino gehiago erabiltzeko aukerak zutela erakusteko. Telefonoan nola hartzen duzu, edo beste grabea ez egiten duzunean nola egiten duzu, edo merkatari ordean nahi genuen azan, ulertzen zutenak eta ere bildun egin zen, eta orduan erderaz ere egon da inkesta bat, eta hemen bana hartzen da zuen euskaraz eta erderazko inkesta bana dauden. Ez dira igualak, batian dago Euskaldunei zuzendutako aldera bat eta bestian erderazkoan dago euskaraz eta ekiten zuzendutako aldera bat. Baina 180 edo berdina da. Osontzeko egin inkestak, Eta hor egin duguna da, Berrehun eta berrogeita bost talde banatu, merkatero elkarteen bitartez eta beste elkarteen ez dauden teknetara banatzaileekin eraman da, eta horren beste gantxo bat edo, bazkaria eta tarrazotetik esaioa bilagunentzat. Udaletxean da turismo jaso ditugu, turismon elkartzen dialako merkatariak eta badorlako turismo eta merkataritza zaila da, eta orduan joera badute gure gortara joateko, eta 55 jaso ditugu. Ez du da 52 turismo guregoan, eta beste ditu bakarrik udaletxean. Euskarazko ereduan gehienak, eta gehienak emakumezko baita.
Oaindik ere hauek ez ditugu datuak eta hori dauzkagu zenbatek entrenatu dituzten eta zozketa egin dugu eta sarri eman diogu, baina ez dugu hortik ondorioak atera eta oaindik ere ez dugu gehiagik zabaldu herritarren artean, baina asmoa dana da batez ere merkatariei zuzentzia informazio hori edo beste forma bat, ez hainbeste xirikasteko tauta beste, baizik eta aholkuak emateko. Nora jokatu behar da, lehenitza euskaraz egiten baduzu, horrela lortuko duzu, jakitea besteak, eta gehiago forma horretan ematea informazio. Ez hainbeste eguneko eta 15 hau pentsatzen duzu edo eguneko zuen bestea. Aitzakiak izan dira horiek, gai horren inguruan oandia, jakingo dute gai horren inguruan informazio hori zerrekin kontu egin dute. Eta nahi duguna da, bigarren inkesta horren ondorioak eta merkatariak ere eman, dekalogo bezala edo aholku bezala euskeraz eta gaztelaniaz, nahi dugu edabideetan beste bateko materiala ere aurkeztu, iritzi artikulu bat edo presta daukagu gutun bat, irakasle bat da, aholku batzordeko kidea eta beti aldarrikak esan du, eusketazteak eta besteak erreaz eratzuteko kontu hori, lehen erabiltzen dugun hori, horren aldeko justu proposatzen dut behar, eta orduan kontatu egiten dugun behar jortatzen da nola moldatzen da. Eta ematen dut adibide bat, toki batzutan ez dagoen aukera hori, besteak ez dakirako edo ez daukarako jarrera honi, baina badagoela beste elkarrizketa batzuketare egiteko aukera badagoela ere eta horren aldeko gutun bat idatzen du. Bainatek egia izan da euskara zerbitzuan inkesta eta datuak edo nahi duguna da guain beste erabateko materiala ere zabaltzea. Gutun iritzi artikulo estiloko idatzi bateko genuke irailean zabaldu. Eta baita, elkarrizketa bat, aportaren da horretako emakume hori esate bateako, beak eredu bezala, beste batzuengan ere izan daitekelako aukera bat, horre bat daki ulertzen du horrek euskera, pertsona horrekiko, baina baita bera bezala bestatuka animatzeko ere. Elkarrizketa bat, udal aldizkarian nahiko genuke lotu, urrirako. Eta beste lehena azaldutako gutun edo idatzi horren filosofia egin da hori pixkat indartzeko edo kanpaina bat, baina honik ere lantzen ari gara. Horretik hau orkesten egin ez, baina bukatu gabeko kontua da, ez dago balorazio horoko horrek eta honik ere emaitzak eta duzkagu oso zenbakitan eta zea bai, baina ez dakigu gero kanpaina horrek zer ekarriko duen edo nahi dugu gala ere, nahi batu dugun empatia eta bi horiek harremanetan jarri eta bide horretan gure asko interesatzen kontu hori, nahi dugu ez igual karriakak eta antolatuta, baina bide horren aldeko zea bat etengabekoa nahiko martxan jarri eta gutun horrekin, elkarrizketa horrekin, kanpaina horrekin, euskaran egune inguruan edo buelta horretan zehozen lortzen baldin badegu, azitxo bat nahiko nuke aurten merkataritzatik dator, baina zabaldu ikusten dugu bestean hor batzutan dara erabilietekela kontua. Aholku batzordeekin dauko sortea, 10 laguneko talde bada eta urtean 8 bilera egiten ditugu. Ematen du aukera, gauzak kontrastatzeko, lantzeko, ordu terdiko bilera da, batuko dugu 3 ordu honetarako eta presta, orduan sortea hori daukagu, kanpaina hori ere, aukera izango dugulako indazkinean batzordeen bertan kontrastatzeko edo lantzeko. Eta karritena da, azkena, Ainhoa Gerzaldegin zea, Teritxe eta Borratxen diskoaren bako azkenengua, oso egokia da, gauzak eta erabiltzeko, zein egin dentiken euskera, zezagun batekin, atzarritar batekin, euskera ikasten nahi darakin, esaten baizu euskaraz ez dakit nik ez du esan nahi, enditzen ez du nik. Gure filosofia honekin oso bat datorren letra orduan. Nik ez dut, nik dut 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 kanta, hau, nizu? Ez dakit, seguna disko egiteko ez hautzen? Polita da, bai, eta nik uste letra atletik endo tel filosofia edo dauden zea horiek eta hemen aholku bezala eta indo bat azuriko balitze da, hemen dago bat aukera bat hori ekarri behizu. Herrien lagunak edo ustean azkenen hori oso txarra maizkata. Nik ez eta nik ere baina.
Bai. Irudirik ez ala ere, Xabier daukaten jokatua. Azpan, lasai. Lasan, Papo, oso ondo. Bai,